nik uste laufer baino gehiago dala. Da martxan golpe de estado bat, bezala legislatura guztian, ezta? Eta orduan, oain Zapatero itokau zailo, geho besten bat itokau zailo, baina danak Sánchezen ingurukoak dira, osea, azken batean Sánchezen atzetik dabiltza. Hainbeste kaso azaldu dira, eta denboa pasatzean neurrian, pixka eta ahaztuke dira, orduan nik uste dut Zapateron golpe hau ere superatuko degula eta legislatura dudarik gabe azkenea arte aguantatuko duela. Bueno, mitu hori pixka ja puskatuta gelditzen da inputazio honekin, ezta? Hemendik 4 urte edo 5 urtea edo 2 urtea demostratzen bada inozentea dela, nik uste ja mina eginda dagoela, ezta?